Hamar urteotan Euskadik milaka inmigrante hartu ditu. Gaur egun egoera hau beste bide batetik doa. Orain etorkinak ona heldu dira, behin betirako beraz planteatzen diren erronka nagusiak elkar bizitza eta integrazioa dira. Gero eta atzerritar gehiago nazionalizatu egiten dira eta estadistiketatik atera egiten dira, beraz esaten degunean populazio gutxiago, populazio atzerritar gutxiago bizi dela. Agian baldintzatu egin beharko genuke, baina dena den argi gelditzen dana da nolabait ere aurreko garaiak, inmigrazio zuzendariak aipatzen zituen aurreko garaiak, bukatu edo nolabait ere bukatzen daudela, ez da? Etorkinen panorama berriarekin batera, politika norabide berriak finkatu behar dira. Bost lerro nagusi dauzka planak, lehenengoa izango litzateke, nolabait guztion artean, erakunde guztien artean, ba, oinarrizko akordio bat heltzea, horretarako dago inmigraziorako itun soziala. Bigarren lerroa izango litzateke edo izango lirateke bai hezkuntza, bai enplegua. Hirugarrena izango da diskriminazioaren kontrako politikak, berdintasuna eta diskriminazio eza. Eta azkenik baitare pentsatzen dugu ba, nolakoak diren diskurtso publikoak inmigrazioaren inguruan, horrek eragina handia dauka ba gizartearen kohesioan. Euskadiko inmigrazioaren urtekariaren aurkezpena izan da gaur, eta honen ondorioetako bat, 2010. Urtea, mugarritzat jo daitekeela migrazio fluxuen prozesuan eta evoluzioan, bai estatu mailan, bai Euskal Autonomia Erkidegoan.